Fiskaltzak artxibatu egin du Xabi Alonsoren txaletaren sarbidearen inguruan eginiko salaketa. Ekologistak martxan eta Aritzalde elkarteak 2025ko ekainean aurkeztu zuten Realeko jokalari ohiak igeldon duen etxebizitzarekin loturiko kereila, udal zerbitzuko bidea modu ilegalean erabiltzen zuenaren argudiopean. Hala, prebarikazio eta ondasun publikoen usurpazioa egotzita aurkeztu zuten salaketak Gipuzkoako Fiskaltzan, Donostiako udalaren eta Tabaro 21 enpresara ikitzailearen aurka. Beraz, oraingoz kasuak ez du aurrera egingo. Betarrango ikastetxea datorren udan itxiko dute. Halaxe jakinarazi du Frantziako RTL irratian Pierre Vincent Guéret Zentro Katolikoen Federazioko presidenteak. 2023 urte amaieraz geroztik, sexu indarkeria eta indarkeria fisiko ugariren inguruko salaketak plazaratu dituzte bertako ikasle horiek. Ipar Euskal Herriko hainbat bizilagunek ikasi dute bertan urte eta hamarkadetan zehar. Batez ere, eskolan arazoak zituztenak bidalio zituzten. Betarram izena erosteko garaia dela baieztatu du Guéretek. Osakidetza eta Osasunbideako medikuek astebeteko greba egingo dute hilabetero, otsaila eta ekaina bitarte. Sendagileak estatutu propioa aldarrikatzeko bidea abiatu dute Espainiako Osasun Ministerioak aurkezturiko estatutu zirriborroaren ostean. Oraingoz, ez dute greba mugagabea martxan jarriko, bai ordea astebetekoak. Lehenengo lan uztea datorren otsailaren 16an hasiko dute. Gabon guztioi eta ongi etorri urtarrilaren 22ko albistegira. Labek agerraldia egin du gaur Gasteizen, martxoaren 3ko 50. urteurrenerako aurreikusitako ekintzak jakinarazteko. Bertan izan da Maite de Felipe. 50 urte beteko dira aurten martxoak 3ko sarraskitik, eta urteurrenaren harira egitarau oparoa aurkeztu du Labek. Hala jakinarazi dute ostegun honetan Gasteizko Zaramaga auzoan egindako agerraldian. Otsailetik martxora solasaldiak, erakusketak eta bestelako ekimenak egingo dituzte. Martxoak 3ko sarraskiaz geroztik 50 urte igaro dira 2026 honetan, eta horren harira egitarau berezia diseinatu du Lab sindikatuak. Ostegun honetan eman dute horren berri Gasteizko Zaramaga auzoan egindako agerraldian. Azaldu dutenez, erakusketak eta solasaldiak egingo dituzte, eta egunean bertan ekitaldi nazionala burutuko dute hiriko Europa Biltzar jauregian. Ezin da Laben bilakaera ulertu martxoaren 3ak suposatu zuena kontuan hartu gabe. Garaiko langileak, gertakarien lekuko eta biktima izan ziren Labeko kideak ditugu gaur hemen gurekin. Eta haien ondorengoak ere bagaude hemen. Langile borrokaren lekukoa eskuz aldatzen da, baina orduan eta gaur borroka bera dugu. Lan eta bizi baldintza duinen aldekoa. Horretarako, martxoaren 3aren bueltan egitarau oparoa antolatu dugu aurten. Aipatutako solasaldiek besteak beste etxebizitza industriaren egoeraren azterketa eta sindikalismo feministaren ibilbidea landuko dituzte. Bestalde, Igor Arroyo Labeko koordinatzaile orokorrak duela 2 urte sortutako egitasmoaren berri eman du, Zabaltzen dokumentazio zentroa. Lab sindikatuak Zabaltzen izeneko dokumentazio zentroa sortu egin duela. 2 urte hauetan lanean egon gara eta gaur esan dezakegu Zabaltzen dokumentazio zentro hori martxan jarri dugula. Sindikalista berriei informazioa emateko, memoriaren berri emateko, ikerlariei ere bai. Iruditzen zaigulako memoria zaintzea badela beharrezkoa borroka sindikalari jarraipena emateko. Amaitzeko, martxoaren 17ko Hego Euskal Herri osoan deitutako greba orokorra mugarria izango dela adierazi dute. Estrategikoa den gutxieneko soldata propioa eskuratzeko, baita euskal sindikalismo eraldatzaileari bultzada emateko. Gasteizko etxebizitza sindikatuak hirian desokupazio enpresa batek, faxista dela deritzotenak, familia bat desalogatu nahi duela salatu du. Agerraldia egin dute asteazken honetan. Desokupazio enpresa batek adingabe bat duen familia bat kanporatzeko saiakera egin du Gasteizen.
Gasteizko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak salatu du gertakaria asteazken honetan, hilak 21, eta aipatu du etxebizitzaren jabeak iruzurra egiten ari denez ezin duela familia legez kanporatu. Eta hortaz, Desokupazion Legal enpresa faxista dena deritzotena kontratatu duela kanporatzea burutzeko. Enpresak bisita gehiago antolaturik dituela esan arren, Etxebizitza Sindikatuak argi utzi du erantzuteko prest dagoela. Izan ere, sindikatu eta bizilagunak tartean egon diren guztietan, desokupazio enpresek ez dute lortu familia haiek etxetik botatzea. Joan den astean, desokupazio enpresaren lehenengo bisita jaso zuen familiak. Etxea uzteko lehenengo mehatxua jaso zuten. Jabeak matoi eskuadrista hauek kontratatu ditu, familia beldurtu eta etxea utz dezaten. Sindikatuak salatu du enpresa mota hauek familien zaurgarritasun egoeraz baliatzen direla, eta egoera berdinean dauden familiei deia egin diete babesa adierazteko. Etxebizitza sindikatuak ohartarazi du desokupazio enpresa faxisten presentzia geroz eta handiagoa dela, eta impunitate osoz jarduten dutela, poliziaren eta estatuaren onespenarekin, eta hedabide zein sare sozialek amplifikatuta. Gainera, esan dute faxismoaren eta langileen aurkako diskurtsoen aintzindariak direla, langile klasea kriminalizatzen eta familia langileen aurkako praktikak normaltzat hartzen lagunduz. Honen arira, Gasteizko Etxebizitza Sindikatuak faxismoaren eta estatuaren autoritatearen aurka GKS-ek deitutako manifestazioan parte hartzeko deia egin du. Urtarrilaren 31an Bilbon, faxismoaren gorakada honi aurre egin behar baitzaio. Telefono zenbaki bat ere jarri dute martxan, desokupazio enpresak gertu ikusten dituztenentzat, haien aurka antolatzeko mezuarekin. Enpresa faxista hauek familien babesgabetasunaz baliatzen dira. Baina antolatuta gaude eta argi esaten dugu. Berriz itzultzen badira, aurrean izango gaituzte. Zentzu horretan, antzeko egoeran bazaude ez egin zalantzarik eta hurbildu sindikatura. Informatu eta antolatu zaitez. Aretxabaletan, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako lehen zentro soziosanitarioa ireki dute. 70 urtetik gorako herritarrei bideraturiko arreta eta zerbitzua eskainiko du. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Aretxabaletako udalak pertsonen ongizatea begirada nintzetik Aretxabaleta lehen zentro soziosanitarioa ireki dute 70 urtetik gorako pertsonen arreta integratua eskaintzeko helburarekin. Zentroak osasun, gizarte eta komunitate zerbitzuak uztartzen dituen proiektu pilotua abiarazi du eta etorkizunean beste udalerri batzuetara hedatzea aurreikusten da. Aretxabaletan bizi diren 70 urtetik gorako 1272 pertsonetatik hasierako balorazio integrala eta bateratua egiteko 155 hartu du parte. Balorazio horren ondorioz 156 mendekotasun egoeran, 46 ahul eta 505 sendo identifikatu dituzte. Ondoren, pertsona bakoitzarekin adostuta, arreta soziosanitarioko plan individualizatu bateratua egingo dute beharrei erantzun egokia emateko. Zentroa Aretxabaletan lehendik zegoen osasun zentro berean kokatu dute. Eraikina 4 solairuk osatzen dute. Horietatik 3 osasun arloari bideratuta daude eta 4. udaleko gizarte zerbitzuak eskainiko dituzte. Horrela, koordinazio soziosanitarioa indartzea dute xede eta arreta goiztiarra, asistentziaren jarraitutasuna eta koordinazio eraginkorra izango dira eredu berriaren ardatz nagusiak. Proiektuaren bidez, besteak beste, gizarte eta osasun zerbitzuen arteko koordinazioa handitzea, balorazio multidimensionalen eta plan pertsonalizatuen bidez adinekoen arreta jarraipena hobetzea, gehiegizko instituzionalizazioa murriztea eta herritarren autonomia, bizikalitatea eta ongizatea indartzea espero dute. Europar Parlamentuak atzera bota du asteazken honetan Europar Batasunaren eta Mercosurren arteko akordio komertziala. Kontrako bozketa egin ostean, auzitegiek erabakiko dute afera honen inguruan. Asteazken honetan, Europako Parlamentuak Mercosurrekin akordioa gelditzea eta Europar Batasuneko justizia auzitegira eramatea erabaki du. Ganberak 334 boto alde, 324 kontra eta 11 abstentziorekin erabaki zuen ituna ez berrestea. Mercosur Hego Amerikako Argentina, Brasil, Paraguai eta Uruguai herrialdeen arteko merkataritza batasuna da. Europar Batasuneko sozio komertzial handienetako bat da 295 milioi pertsona baino gehiagorekin, eta 25 urtez eztabaidan egon ostean 2026 hasieran sinatu dute akordioa merkataritza libreko gunerik handienetako bat sortzeko helburuarekin.
Hala ere, hainbat eragilek akordioaren aurkako jarrera adierazi dute. Eta azken urtean mobilizazioak egin dituzte akordioak hainbat sektoretan izan ditzakeen ondorioengatik. Bereziki nekazaritza arloan nabarmendu da Euskal Herrian, laborariek egindako protesten ondorioz. Akordioak sektorean izango dituen eragin negatiboak salatu dituzte, bai produktuen kalitatean eta bai ingurumenaren arloan. Europako Komunitate Ekonomika esaten denak behintzat hartu dituen erabaki asko, izan die lobby eta multinazional potente batzun interesai begira egindakoak. Eta ikeragarri kontraesankorra iruditzen zaitena da, zuk bertako ekoizpena eskatzen badiozu hau, gero hoi betetzen ez duen eta inondik inoa bermatuko ez duen produktu batzuk, askoz gutxiko eskatutakoak, gero bertanko merkatua sartzen uztea. Euskal zen bat urtetan debekatuta dauden zenbait produktu baimenduta dara. Txekorrak hormonatzea, osea, hemen, ez dakit, beste zenbat urte zen gu jaio horretiko izan goi eskudezkeo, eta baimenduta dara, orduan, zer da hau? Eta gero esateko, hau Europar guztion hobe beharreko ingo dala, ez? Urte hasieran sinatu bazuten ere, Europar Batasuneko Parlamentuak akordioa Europako Justizia Auzitegira eraman du, Batasuneko itunak betetzen dituen aztertzeko. Orain parlamentuak testua aztertzen jarraituko du auzitegiaren erantzunaren zain eta ondoren akordioa onartu ala ez erabaki beharko du. Oihu bat Palestinara jaialdia aurkeztu dute gaurkoan Bilbon, herri palestinarari elkartasuna erakusteko asmotan eratuta. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. Espainiako bueltan Palestinaren aldeko protestak eman ziren leku berean iragarri dute Palestinaren aldeko hurrengo ekimenaren data, martxoaren 21 izango da Durangoko landako gunean, Palestinarekin elkartasuna plataformak eta Euskal Herriko hainbat musikarik deituta, oihu bat Palestinara jaialdia egingo dute esan bezala martxoaren 21 Durangon, eta antolatzaileek adierazi dutenez, ekimenaren helburua Palestinak bizi duen egoera lehen lerrora ekartzea, erresistentziari babesa adieraztea eta Palestinarekiko elkartasun mugimenduaren aurkako errepresioari aurre egitea da. Oihu bat Palestinara jaialdia egingo da hurrengo martxoaren 21 Durangoko landako gunean. Palestinarekin elkartasuna plataformak eta Euskal Herriko hainbat musikarik indarrak batu dituzte horretarako. Era autogestionatuan antolatzen ari garen egun honek, Palestinaren aldeko borrokari indarra ematea du helburu. Horregatik, bertan bildutako dirua, borroka hau jasaten ari den ondorio errepresiboei aurre egiteko bideratuko da, baita borroka bera bultzatzeko ere. Beraz, martxoaren 21 Durangon elkartzeko deia luzatzen dugu. Ahalik eta oihurik ozenena egin dezagun denon artean, Euskal Herritik Gazara. Palestinak bizi duen egoera lehen lerrora ekartzea, erresistentziari babes adieraztea eta Palestinarekiko elkartasun mugimenduaren aurkako errepresioari aurre egitea dira ekimenaren helburuak izan ere nabarmendu nahi izan dute, Mendebaldeko gobernuek errepresioz erantzun dutela Palestinar herriaren alde protesta egin dutenen aurka. Hurrengo astean jarriko dira sarrerak salgai 15 eta 25 euroren truke, Durangon egun osoko egitaragua izango duen jaialdirako. Era berean azpimarratu dute, ekimenera bertaratzerik ez duenak diruz lagundu alduela Palestinarekin elkartasuna plataformaren bidez. Oporrak bakean programak ireki du aurtengo harrera kanpaina. Aurreko urteetan bezala, Euskal Herriko familiei gonbita luzatu die, Algeriako basamortuko kanpamenduetan bizi diren haur-sahararrak bertara ekartzeko. Eta guztioni buruz hitz egiteko gonbidatu gaurkoan platora, Josu Etxaburu, ekimen honetako kidetako bat. Arratsaldeon Josu, mila esker, beste behin ere gonbita onartu izanagatik. Eskerrik asko. Pasaden larun batean egintzen duten agerraldia Donostian, aurtengo Oporrak bakean programaren harrera kanpaina hau aurkezteko, konta iguzu zertan datzan edo berrikuntzaren bat ote dagoen, nondik norakoak? Baren esango nuke berrikuntza gehiagirik ez dagoela eta deialdia zehatza da. Aurten ere harrera familiak eskatzen ari gara. Harrera familiak eskatzen ari gara aldan eta ume saharar gehien ekartzeko helburu eta asmoarekin. Nik uste gogora ekarri behar dela Oporrak bakean programaren helburu nagusia hori dela. Uztail eta abuztuan gure familietan
haur saharar bat izatearena, eta aldi berean, bertan uda garaian izaten diran 50 gradu luzeetatik ateratzea, arnasgune bat izatea eurentzat, gure familietan baita ere, mediku kontuak eta ere albideratzea, eta indartu beharreko alorrak indartu, eta baita ere nik esango nuke, eta gure ustez, arnasgune bat bihurtzen da baita ere hango familientzat. Zeintzuk dira aurten dituzuen beharrak? Hau da, egin duzute aurre ikuspenik, zenbat familiaren beharra izango zenuketen edo? Bai, gure helburua da, aurten ere, uztailaren batean, 2 hegazkin ekartzea Loiura. Errepikatuko dituzten ume sahararrekin, momentu honetan izan dezakegu hegazkin bat betea eta bestetik zertxoait. Egia da, bigarren hau ere Kantabriako elkarteekin partekatzen dugula, eta Kantabriera doazen umeak ere udapasa Loiura etortzen dirala. Eta kalkuluak aterata, eta horregatik esaten ari gara urtengo 2026 kanpaina honetan, 50 bat familiaren bila gabiltzala. Eta Euskal Gizartea deialdi honi erantzungo diolakoan zaudete? Ni seguru nago baietz, hala izango dala. Aitortu behar da, eta azpimarratuta eskertu behar da, Euskal Herriak eta Saharar herriak urte luzeetako elkarlana dutela oinarri. Eta urte luzeetan Euskaldunok eta Euskal Herritarrok lotura hori mantendu, elikatu eta indartu dugula. Baina hori esan da ere egia da, 30 urte izango ditu ja programa honek. Eta 30 urtetan asko aldatu gara guztiok. Bai norbanakook eta baita ere gure gizartea asko aldatu da, euren gizartea ere aldatu eginda, eta aldaketa hoiei ezin diegu ez begiratu bat egin. Konstiente izan behar gara, gauzak desberdinak dirala, elkartasuna adierazteko moduak ere desberdinak izaten ari dirala, eta eskatzen duguna badala alegin bat. Badala alegin bat uztaila eta abuztuan hango ume bat gure familian izatearena. Baina esaten dizudana, ni seguru nago 50 familia horiek lortuko ditugula, 2 hegazkin horiek beteko ditugula, eta kapaz izango garela aurten ere, ia 200 gora umeri uda gure artean pasatzeko aukera eskaintzeko. Behin baina gehiagotan errepikatu izan dugu, baina jendeak berriz ere gogoratu dezan, naiz eta pixka bat aipatu dugun elkarrizketaren hasieran, zein onura dakartza haur sahararrentzat, bai fisikoki eta bai psikologikoki ere, udara Euskal Herrian pasatzeak? Badira elementu batzuk izan daitezkenak anekdotikoak, oso asalekoak izan daitezkenak, baina itsasoa ikustearena, eskailerena, txorrota zabalduta ura ikustearena, badira bertan egunerokotasunean ohikoak ez diren elementu batzuk, baina hortik harago, ona etortzeak eta 2 hilabetetan beste familia baten bizi izateak aukera ematen digu mediku kontu guztiak egin ahal izateko, eta izaten dira tarteka ere hemen halako edo bestelako gaixotasunen bat edo beste antzematen diranak, eta horrek laguntzen die baita ere, bai hemengo familiei eta bai hango familiei ere, hoien jarraipena egiteko, eta ezagutza mediko bat egiten da, eta gero nik esango nuke pixka bat pantaila aldatu egiten diegula. Eurek bertan bizi dira, gustora etortzen dira, baina nik esango nuke gustora joaten dirala ere. Eta horrek asko esan nahi du. Eta esan nahi du euren bizitza bertan dagoela, eurek jakin badakite euren familia bertan dagoela, euren lagunak ere bertan daudela, nahiz eta hemen lagun berriak egin, beraz, etortzeko irrikitan egoten dira, baina gero joaterakoan ere, bateren batzu joaten dira penarekin. Baina beste asko
galdetuz ere bai, eta gure hegazkina irteerakoa noiz da, eta ez. Horrek esan nahi du badala erresistentea da herri bat, resilientzian bizi dana, esperantzari eusten diona, eta duintasun handia duen herri bat dala. Eta hori txiki-txikitatik eurek badakite saharrak dirala, momentu honetan Tindufeko errefuxiatu kanpalekuetan bizi dirala, baina euren berezko lurraldea mendebaldeko Saharan dagoela. Aipatu duzu ere, beraien familia biologikoengan onura duela aurrak ona etortze horrek zein zentzutan? Hasteko nik azpimarratuko nuke, edo beste modu batean esan da galdera egingo nuke, nola sentituko ginateke gure seme-alaba bat 8 urterekin, 9 urterekin, beste kultura bat, beste hizkuntza bat, beste lurralde bat, ezagutzen ez dugun familia batengana hurbiltzen baldin bada, edo bidaltzeko beharra baldin badut. Guzti hori bakarrik beharretik, bai? Egiten da. Beraz, eurentzat ere jakitea hemen badagoela konfidantza kate bat, eta etorriko diren familiak gozo hartuko dituztela, eta euren seme-alabatzat hartuko dituztela, asko lasaitzen dute. Eta gero, lotura hori asko indartzen da, harrera familiak kanpalekuetara joaten diranean, eta hango familiak elkar ezagutzen dutenean, hori da beste momentu marabilloso bat. Elkar ezagutzen dutenean, aurpegia jartzen diotenean bakoitzari, nahiz orain teknologia berriekin eta bideodeiak eta sarri askotan egiten diren, ezta? Baina bertan partekatu hemengo familia bertara joan, ez? Berdintasunetik bi familiek hitz egin eta 2 hilabetetan hango familiak ere, arnasa pixka bat hartu ez, jakinda seme alaba ondo dagoela, ondo zainduta dagoela, mediku kontuak egiten ari dala, beste lagun batzuk aurkitu dituela, beste esperientzi bat, beste bizipen batzuk dituela, uste dugu garrantzitsua dala. Eta gero eurentzat ere interesgarria izaten da, harrera familiarekin sortzen duten loturak, ezta? Eta lotura horiek beti ere udatik harago ere luzatzen dira. Harrera familiak aipatu dituzu, zer diote harrera familiek behin esperientzia edo ekimen honetan parte hartu ostean? Zeintzuk izaten dira haien hitzak? Harrera ere, sarri askotan gehiegi romantizatzen dugu, bai? Eta egia da, akaso, lehenengo aldiz, etortzen direnean, hor olioztatu egin behar dela, ez? Hau da, konturatu behar gara, nondik datorren, ume hori, zein ingurutik datorren, txertatzen dugula geure kulturan, denbora bat behar da, beraz, nik esango nuke hasiera batean pazientzia pixka bat ona dela. Eta sarri askotan esaten denean, umea ez da ohitzen, hemen elkarri ohitu behar gara. Elkarri, eta gainera jakinda bera nondik datorren, eta gu baita ere familiara zer ekarri dugun beste kide bat moduan. Behin hori igarota, gauzak oso erraz joaten dira. Eta gainera, esango genuke, bizipenak eta esperientziak hein handi batean oso positiboak dirala, eta hor dago datua, hau da, errepikatzaileen kopurua oso altua izaten da. Horrek esan nahi du, iritsi dela, ez da, olioztatze fase hori, eta umea gustora dagoela, familia gustora dago, eta hori ere da beste momentu ederra eta polita. Deialdia egin nahiko bazenu familiaren bat oraindik ere duda mudatan egongo balitz, harrera kanpainonetan parte hartu edo ez, ze mezu bidalineko zenieke familia horiei? Sarritan galdetzen didate, ea badagoen familia profil egoki bat. Eta nik esango nuke familia profil egokiak guztiak dirala. Eta sarritan ere galdetzen didate, ea zer behar den. Eta beti erantzuten dut hitz batekin, gogoa. Gogoa behar da. Ez dago profil bat, hau da, seme-alabadun familiak ongi etorriak, seme-alabarik gabekoak ongi etorriak. Bakarrik ez, eta ez bikote moduan edo ongi etorriak. Era bateko edo besteko
lotura duten pertsonak aurrera. Gogoa behar da. Eta gogo horretan, jendeari esan norbanako erabakia dala, ume saharar bat etxean hartzea, 2 hilabetez, baina aldi berean, bakarrik ez dirala sentituko. Beti egongo dala elkarte bat, beti egongo garela atzean, behar duen guzti hortan laguntzeko, eta kontuan izateko norbanako erabakia izan arren ekintza komunitario batean parte hartzen ari direla. Eta Sahara besarkatzeko modu asko egon daitezkela, baina besarkatzeko modu bat oporrak bakeanen parte hartzea badala. Aniztasun mezu honekin, amaiera emango diogu elkarrezketari, Josu Etxaburu, mila esker beste behin ere, amaikara tortzeko tartea hartu izanagatik. Eskerrik asko zuei, tarte bat egitearren, zuen beharra ere badugu jendearengana iristeko, jendeak ezagutu desan, oporrak bakean zer dan, zer dagoen oporrak bakeanen atzean, eta garrantzitsuena, nola lagundu dezaketen. Eta hor, oporrak bakean .eusen aurkituko gaituzue. Eskerrik asko. Hor, kontsulta egiteko espazioa ere, eta gu hemen egongo gara, pendiente kontatzen duzuen guztia islatu izateko. Mila esker, Josu. Eskerrik asko zuen. Mila esker. Gaurkoan, Sara Zozaiaren elurra bestearekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi baldin baduzute. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.